Bueno, izango da grabatzeko. Segura eski. Ez, hobeto entzuteko, hobeto entzuteko, bai. Bueno, autodeterminazio eskubidea onartuta dago nazioarteko legegileetan. Ikusten dugu erabakitzeko eskubidea agian kontzeptu berriago bat dela. Erabakitzeko eskubidea ikusten dugu ahalmentze prozesu bat bezala, enpoderatze prozesu bat bezala. Bai. Euskal Herriko jendeartea onartzen dugu erabakitzeko gaitasuna duen euskal jendeartea dela, bai? Baina baita ere ikusi beharko dugu non dagoen erabakitze esparrua, bai? Erabakitze esparrua ez dago Euskal Herrian eta ez da egon Euskal Herrian. Orain dela 28 urte otani ezentz esan zitzaion herri honetan zer gertatu da. Bai, beraz, berore eskuratu behar dugu erabakitze esparru hori. Erabakitze esparru hori berore eskuratzeko uste dugu edo uste dut oso kontzeptu interesgarria dela subironatasunarena edo burujabetzarena. Subironatasuna zari nahi zenean, errei subironatasuna zari nahi, errei burujabetza zari nahi. Bai, hori eraiki egin behar da, eta nork eraikitzen du errei burujabetasuna. Eraikitzen du langileriak, errei klaseak eraikitzen du. Bai, klase dominatzaileek ez dute eraikitzen herri subironatasuna. Klase dominatzaileek saldu egin dute gure subironatasuna. Saldu diete banketxei, saldu diete enpresei. Beraz, guazen subironatasuna berreskuratzera. Bai? Zentzu hortan, erabakitzeko eskubidea oso erlamenta baliagarria da prozesu hortan, ez? Subironatasuna da burujabetza, egunero praktikatu behar da, demokrazia radikal baten baitan, ezta? Eta erabakitzeko eskubidea da, nintzen dut oso instrumentu baliagarria, konfrontazio demokratiko bat aurrera eramateko. Ezta? Zentzurtan, galderetako batek esaten zuen, ea erabakitzeko eskubideak zer ikusia zuen gure proiektu politikoekin, ba, nik uste dut lotuta daudela. Gustatuko litzaidake, gure litzaiguke, ea ze Euskal Herri nahi dugun erabakitzea. Nik Euskal Herria modelo bat dukat, nik Euskal Herria sozialista nahiko nuke, nahiko nituzke aberastasunak banatu, banketxe publikoak nahituzke, nahi nuke ere erabaki elikadura burujabetzaren alde. Nahi nuke euki Euskal Herria feminista bat, ez? Gure gorputzen gure desioen gain gure erabakitzeko eskubidea euki dezagun, ez da? Orduan zentzu hortan, ba, ez tegit, pintada anarkista batek zion moduan, Euskal Herria, no te quedes en estado, o no te quedes solo en estado, no? Baina baita ere anarkisten baimenarekin uste dut buru jabetza bermatzeko erraminta honena estatu bat. Neoliberalismoaren aurka dako guen erraminta honena estatu bat. Eta honen uste dut dago. Orduan, hor esplikatzen dugu zein izango liratekeen ikustenari posibleak, ez? Bukazio bat, anarkistizatuko ez, baina ikusko kontemplatzen dute aukeretako altzan, ez digute guzten egite, generalitatea ezabartzen dute, eta mas preso doa, ez? Zizalako, ez, badaude, publikatu dute, uste dut publikoa dela, orduan, hiru posibilea, posa egitea, ez egitea, eta, bueno, bakoitza bat du bere, menokera posibileak ez da digute uste, ba, eta eskundetu esplizitari bat dugute egitea, da, bueno, nik ere ez dakitzen izan duen formula, baina nik badakita genete asko pentsatzen ari dela, gauza kontu ikertzen ari dela, dokumentu hortan ari ez, hitz egiten dut segurtasun gaietaz, hau da, nik uste dut badoa zera bideratuta transizio momentu bat edera, ez? Dokumentu horrek hitz egiten du apirilaren, bibila eta mozuko apirilaren apirilaren ogitea, San Jordi guenako independentzia unilateralki bada ere aldarrikatzea, ez da? Hor da, aipatzen dut segurtasun kontuak, mugak, ez? Bomberoak nola dauden,
suministroa bermatzeko lanetan, oso, paradogo, frantesko, era konkretu batean, nola egin eta zer egin, ez? Hori gertat, oza, ez, ba, hori. Aipatzen dara bai, ba, ukazioa bari madago, ba, plazak, okera bat izan detik da plazak betetzea, nik ezak izan zein izango dela autua, ez? Baina nik egitu, ba, horak denea, hori bizitzen. Nik esperantza bat ez,